Animalia ornodunak eta ornogabeak. Nola sailkatzen dira animaliak? Munduan, milioi bat espezie baino gehiago daude. Animaliak izaki bizidunak dira, jaio, hasi eta ugaldu egiten baitira. Izaki bizidun asko bezala, animaliak haien ezaugarrien arabera sailkatzen ditugu. Animaliak bi taldetan sailkatzen dira, ornodunak eta ornogabeak. Zer dira animalia ornodunak? Animalia ornodunak beren gorputzaren barruan hezurdura bat dutenak dira. Bere hezurduraren zati bat bizkarrezurra da, eta hau artikulatutako hezur ugariz osatuta dago. Zeintzuk dira animalia ornodunen ezaugarriak? Lehen aipatu dugun bezala, animalia ornodunek barne eskeletoa dute. Eskeleto honek barne organoei babesa ematen die eta gorputzari eusten dio. Bestalde, gorputza azalez estalita daukate. Azalean, ileak, lumak edo sakatzak eduki ditzakete. Animalia ornodunen gorputzek burua, enborra eta kasu batzuetan izatza dute. Buruak garuna eta zentzumen organoak ditu, eta esan beharra dago animalia hauek oso garatuta dituztela. Enborrean organo gehienak daude. Enborretik animalien arabera hankak, hegatzak edo hegoak ateratzen dira, eta oso baliagarriak dira leku batetik bestera mugitzeko. Animalia ornodun guztiek ez daukate izatzau, baina daukatenek mugitzeko erabiltzen dute. Animaliak belarjaleak, haragijaleak eta orojaleak izan daitezke. Adibidez, ardiak belarjaleak dira, otsoak haragijaleak eta txerriak orojaleak. Haien ugalketari dagokionez, animalia ornodunak bibiparoak edo obiparoak izan daitezke. Bibiparoak direnak amaren sabeletik jaiotzen dira, esate baterako fokak. Obiparoak aldiz, arrautzetatik jaiotzen direnak dira, hala nola dortokak. Zer dira animalia ornogabeak? Animalia ornogabeek ez daukate bizkarrezurrik. Talderik ugariena lurreko animaliena da, hala ere, ingurune lehorretan edo urtarretan bizi dira. Zeintzuk dira animalia ornogabeen ezaugarriak? Naiz eta elkarren artean ezberdinak izan, animalia hauek dituzten ezaugarri batzuk berdinak dira. Lehen aipatu dugun bezala, animalia ornogabeek ez daukate ez barne eskeletorik ez da bizkarrezurrik ere. Hau, horrela izan arren, haien gorputzak babesteko maskorrak, oskolak eta plakak dituzte. Adibidez, muskuiluek maskorra daukate, karramarroek oskola eta itsastrikuek plakak. Beste batzuek aldiz, ez daukate babesa emateko ezer eta bigunak dira, esate baterako, zizareak. Animalia hauek zaku edo izar forma izan ditzakete. Hala ere, gehienek burua, toraxa eta abdomena dauzkate. Kilkerren kasuan bezala, animalia ornogabeak, belarjaleak, haragijaleak edo orojaleak izan daitezke. Esate baterako, marrazkiloak belarjaleak dira. Marmokak aldiz, haragijaleak. Eta kilkerrak orojaleak dira. Ugalketari dagokionez, animalia ornogabe gehienak obiparoak dira. Bestalde, badaude asexualki ugaltzen direnak ere, hala nola, itsasizarrak.